Azken hamarkadetan industrializazioaren eta teknologiaren garapenaren ondorioz, gizartearen energia beharra izugarri hazi da. Honek erronka ugari ekarri ditu, baliabide mugatuak, ingurumen kutsadura eta klima aldaketaren ondorioko eraginak. Horregatik, garrantzitsua da energia iturri jasangarriak bilatzea. Etorkizuneko energia denon esku dagoela argi izatea ezinbestekoa da. Horretarako, hurrengo grafiko eta datuak erabiliko ditugu azken urteetako energia eskaeraren hazkundea azaltzeko. Gaur egungo energia iturri nagusiak hauek dira. Lehenik eta behin erregai fosilak aztertuko ditugu. Munduko energia iturri nagusiak dira, baina aldi beran CO2 isurketen eragile nagusiak. Energia nuklearra errendimendu handiko iturria da. Hau da, energia kopuru handia lortu daiteke erregai gutxirekin. Hala ere, segurtasun arazoak, eraikuntza koste altuak eta hondakin erradiaktiboak sortzen ditu. Azkenik, berriztagarriak, eguzkia, haizea, geotermia, hauek naturako iturritatik datozen energia motak dira. Etengabe berritzen dira eta inoiz ez dira agortuko. Hala ere, biltegiratze koste altua dute eta haien erabilgarritasuna aldakorra da. Eguraldiaren eta denboraren menpe daude. Nolako izan daiteke etorkizuna? Alde batetik, energia berriztagarrietan hobekuntza handiak ikusten ari gara. Eguzki eta haize energiaren eraginkortasun handiagotzeak haien hedapena azkartzen ari du. Bestalde, fusio nuklearra dugu. Etorkizunean ahalera handiena duen teknologia izan daiteke. Eguzkiaren antzera funtzionatzen baitu, baina erradioaktibitate txikiagorekin eta baliabide mugagabeekin. Gainera, zientzialariek aurrerapenak egiten ari dira energia biltegiratzean. Baterien garapena eta hidrogenaren erabilera gero eta hobeak dira, eta horrek energia berriztagarrien erabilera optimizatuko du. Bestalde, sare elektriko adimenduak eta digitalizazioak energia banaketa eta kontsumo eraginkorragoa ekarriko dute. Eta orain, ekintzara pasatzeko unea da. Gogoratu, energia jasangarrirako aldaketa ez da gobernu edo enpresen erantzukizuna bakarrik. Guk ere asko egin dezakegu. Elkarrekin aldaketa handiak lortu ditzakegu. Eskerrik asko ikustagatik eta gogoratu. Etorkizun jasangarria denon esku dago.